Uinen pultsoak edo multzoak nola osatzen diren aztertuko dugu. Izatez, egon daiteken pultsorik simplena aztertuko dugu. Horretarako demagun bi uin ditugula, biak harmonikoak direla eta oso antzekoak. Hau da, lehenengoari dagokion adierazpena, ikusten duzuenez, A amplitudea dugu, baita K dugu uin zenbakia eta omega maiztasun angeluarra. Eta bigarrenari dagokion zenbakia, uze dugu, biak dira oso antzekoak, baina daude ezberdintasun batzuk. Amplitudea bai, berdina dala, baina bigarrenen uin zenbakia pixka bat diferentea dugu, da K gehi deka hori da kantitate diferentzial bat, beraz oso txikia dana, hori bai izan daiteke positiboa zein negatiboa. Eta deka hori, esaten dugunez, oso txikia dugu, hau da karekiko arbuiagarria. Eta gero bestatik omega gehi, berari dagokion maiztasun angeluarra, omega gehi de omega dugu, non berriro de omegarekiko oso txikia dugun. Orduan, gure helburua da aztertzea zein den bi uin hauen interferentzia dela eta geratzen zaigun uin osoa. Eta, gainezaren printzipioa aplikatuz, uin osoa kalkulatzeko egin behar duguna da I bat gehi I bi. Eta ikusten badugu zein den bi hauek daukaten adierazpena, bata sinu bat dugula eta beste sinu bat dugula, orduan burura etorri behar zaigun adierazpen erlazio trigonometrikoa bi horien batura egiteko ondorengoa dugu. Sinu A gehi sinu B dugu berdin bi aldiz kosinu A-ken B biren sinu A gehi B biren. Eta, uin osoaren adierazpena ateratzeko, egingo duguna izango da zuzenean aplikatuko dugu hortxe daukagun erlazioa. Eta ateratzen duguna ondorengoa da. Bi aldiz, A, amplitudea, kosinu, egin behar dugu A-ken B egin behar dugu, eta hori egiten badugu, ateratzen zaiguna A-ken B zati bi, beraz, deka zati bi X minus de omega zati bi T. Eta gero bestatik, sinua, A gehi B biren egin behar dugu, sinu K gehi deka biren X minus omega gehi de omega biren T du. Beraz, ja ateratzen zaigun uina, ja ez dauka era funtzioera bat harmonikoa, eta honen aztertu nahi dugu, ikusi nahi dugu nolakoa den uin hauze, ze forma duen uin hauze. Eta honen irudia egiteko, egingo duguna horren irudia X-en funtzioan egingo dugu, eta beraz horretarako aztertuko dugu, T berdin zeroko kasua kontxiatuko dugu. Beraz, horretarako, goiko adierazpen honetan, T berdin zeroko adierazpen hartzen badugu, uin osoan X-en funtzioan jarriko dugu, eta T berdin zero egiten badugu, geratzen zaiguna ondorengoa da. Bia, kosinu, deka biren X, sinu, K gehi deka biren dana bider X. Hau da, geratzen zaigun adierazpena. Eta oraintxe nola interpretatzen dugu hementxe dagoen irudia. Zein da honi dagokion irudia. Hementxe, hau ikusteko, era honetan ikus dezakegu. Alde batetik hementxeko bi funtzioen biderkadura dugu. Alde batetik daukagu, kontxiatu dezakegu, A bider sinu hau. A bider sinu hori, azken finean dugu, hementxekoian dugunaren parekoa dugu, oso antzekoa. Hementxe agertzen diren, ostilazioen parekoa dugu. Ze agertzen den deka hori, arbuiagarria dugulako karekiko. Baina hortaz gain, gero agertzen da beste gauza bat. Hortaz gain, badaukagu, adibidez, bi aldiz, dago biderkatzen bi aldiz, kosinu deka biren X hori. Eta hori erabat diferentea da. Ze deka hori oso txikia dugu, beraz hori dagokion uin luzera handiagoa izango dugulako. Beraz nola interpretatu dezakegu hauze. Daukagu aurreko funtzioa, hementxe agertzen den oszilazioa, baina honen amplitudea modulatuta dago funtzio honekin. Beraz, bi hauen arteko biderkaduraren irudia egiten badugu, holako gauza bat lortzen dugu. Beraz, lehen esan dugun bezala, daukagu alde batetik hemen, sinua goiko funtzioa daukan oszilazio berdinak, ikusten duzuene, baina hauek daude, kosinu, bi aldiz kosinu honen modulazioarekin daude biderkatuta, beraz, amplitudea aldatzen dijoa kosinuarekin.
Ze honen gainean egiten badugu kosinoaren irudia, hementxe gorrian dugu kosinu honen irudia. Eta ero horretan, kosinu honen irudia, kosinoarekin biderkatzerakoan, multzoak sortzen ari gara. Beraz, bi uinen baturak egiterakoan, multzoak sortu ditugu. Eta multzoek badaukate bere zabalera, esate baterako, multzoaren zabalera, hau izan daitekena, multzoaren zabalera hau dana, hau zebera, da kosinu honek duen uin luzeraren erdia izango litzateke. Hau da, multzoaren uin luzeraren erdia izango litzateke honen zabalera. Eta zer esanik ez, multzoaren uin luzera, kosinu honek duen uin zenbakiarekin dago erlazionatuta. Hau da, kosinuaren uin zenbakia, multzoaren uin zenbakia dana, da deka zati bi dugu. Eta hoize dugu, uin luzerarekin dago erlazionatuta, bipi zati multzoaren landa dugu. Beraz hemetik, ateratzen zaigun multzoaren landa hori dugu laupi zati dekaren berdina dugu. Beraz, hau izango litzateke, zuzenean dekarekin dago erlazionatuta, kosinu honek duen uin luzera, eta uin luzera honen erdia, izango litzateke multzoaren zabalera. Beraz, hemen ikusi dugu nola osotu egin dezakegu multzo horiek. Baina ez bakarrik horiek. Gero aztertu nahi badugu denboraren eragina multzo horrek izango du desplazatzen joango da. Eta hementxe dagoen aztertzen badugu multzo honek badauka bere abiadura, multzoari dagokion abiadura daukagu. Eta hori aztertzeko, pixka bat gora eramaten du gauze. Orduan, alde batetik izango dugu. Hementxe lehen ikusi ditugun bi uin horiek badaukate bere abiadura bat. Eta abiadura hori, uinen abiadura dugu, uinen abiadura da omega zati k dugu. Bi uinen abiadura oso antzekoa da, batena da omega zati k eta bestearena omega gehi d omega zati k gehi d k. Izango dugu, biena oso antzekoa dugu. Baita abiadura hause, baita fase abiadura bezala kontxeatzen da. Baina hortaz gain, hementxe daukau multzo honek duen maksimo honek, badauka baita desplazatzen ari da. Eta bere desplazamendua hementxe dago kosinu honekin dago erlazionatuta. Eta kosinu hause nola desplazatzen da? Hementxe daukagun berari dagokion maiztasun angeluarra eta berari dagokion uin zenbakia kontutan hartzen badugu, multzoari dagokion abiadura da d omega zati bi, hause dalako, multzoari modulazio honi dagokion maiztasun angeluarra zati deka zati bi. Beraz, simplifikatzen badugu, d omega zati deka izango genuke. Eta izatez, multzoari dagokion abiadura badauka bere izen bat. Eta izen hori, erabiltzen den izena da talde abiadura, edo ingelesez group velocity dana. Orduan, uinetan nolabait, alako bi abiadura diferente definitu ditzakegu. Alde batetik, uin harmonikoak duen fase abiadura, hementxe daukaguna, eta hori zuzenean da, uin harmoniko bat daukaguna da, maiztasun bati dagokion edo periodo bati dagokion uin luzera kontutan hartzen badugu, orduan zuzenean lambda zati t izango dugu edo omega zati karen berdina izango duguna, hori da fase abiadura, uin harmoniko batek duen abiadura adierazten duena, eta gero bestaldetik, multzo bat badugu, modulazio hoize badugu, fase abiaduraz gain, badago beste abiadura, da multzo horrek duen abiadura, nola desplazatzen den multzo hori. Eta multzo horrek duen abiadura, da d omega zati k, d omega zati dk, non hementxe bakarrik bi uinen batura kontxiatu dugu, baina uin gehiago batzen baditugu, baita interpretazio berdina egin genezaken, eta kasu honetan erabiliko dugu notazioa izango da omegaren karekiko derivatua egingo dugu, talde abiadura edo multzoaren abiadura hori kalkulatzeko. Eta izatez,
multzo horren abiadura, hemen lehen esan dugunez, deka hori negatibo izan daiteke, eta D omega positiboa zen negatibo izan daiteke, hementxe fase abiadura aurrerantza doan arren, multzoaren abiadura izan joan daiteke aurrerantza zein atzerantza. Beraz, honekin esan nahi duguna da talde abiadurak ez daukala zerikusia fase abiadurarekin. Bi abiadura oso diferenteak ditugu. Bata da multzoarena, osotu dugun multzoarena, eta bestea da uhin harmoniko horrek duena. Eta multzoen abiadura da gehiago daude erlazionatuta diferentziekin. Ez balio absolutuekin, baizik eta ez uhin zenbakia eta maiztasunak gelbarrek dituen balio absolutuekin, hori talde abiadurarekin daudenak erlazionatuta, baizik eta K eta omegaren diferentziekin daude erlazionatuta. Beraz, hementxe atal honetan, multzoak osatzeaz gain, bakarrik hementxe bi uhin erabili ditugu, orduan sortu dugun multzoa oso simplea izan da, uhin gehiago erabiltzen badugu, orduan multzo hobeak edo definituagoak, edo zehaztuagoak, edo perfektuagoak erabili genezake, baina horretarako beste garapen kompleksuagoa erabili behar dugu, Fourieren garapena adibidez. Orduan multzoak osatzeaz gain baita, beste abiadura bat, fase abiaduraz gain, beste abiadura bat definitzeko posibilitatea eman digu. Hau da, multzo horrek duen abiadura definitu dugu. Orduan, bi abiadurak oso importanteak dira uhinekin ari garenean, eta biak daukaten esangura oso diferentea da. Orduan, jakin behar dugu oso ondo non aplikatu bat eta non bestea.